Diabetes Zero fundazioa, berak esaten duen bezala fundazio bada, oin dela 2017 gutxi gorabehera sortutakoa, Ezijan, Sevillan, eta hortikan sortu zen beste modu bat, diabetesari aurre egiteko. Bizkaian hasi zen 2019 gutxi gorabehera, eta Euskal Herri mailan momentuz Bizkaian dago kokatuta bakarrik. Ni diabetesa dakat, eta ni egunero egon behar naiz kontrolatzen nire azukrea nola dakadan eta hola. Eta batez ere jateko orduan pintzatu behar naiz intzulina. Baina ere, egun osoan zehar kontrolatu behar dut nola dakadan, ze oso erraza da deskontrolatzea, ze ez du bakarrik afektatzen agian jaten duana, baizik eta edozer gauza, eguraldia adibidez, orain udan, beroarekin taula ere asko afektatzen du edo kirola egitea eta hola, eta gaixotasun bat denbora guztian pendiente egon behar zarela. Bat motako diabetesa da, gaixotasun bat, orain arte sendatzerik ez daukana, eta da gaixotasun kroniko bat. Horrek esan nahi du bizitza osorako dela. Eta diabetes baten arazoa ez da kontrolatzen ez janarekin, ez da kiroarekin baizik eta insulina jartzen. Ze hor arazo badago hasieratik pankreasen. Ni diabetesa 8-9 urtekin diagnostikatu zioten, eta momentu horretatik aurrera fundazio horretan sartu nintzen, nire gurasoak sartu ziren, eta nire ekintzetan eta parte hartu dut. Eta oso lagungarria izan da, gustatzen zaidalako ere besteei jakinaraztea zer den eta kontzientzia gehiago egoteko horri buruz. Jende guztiari eskainita dago. Gertatzen dena da, halako kasuetan gehienak familiarrak izaten gehala. Ni kasu honetan, io badet diabetesa dakara, eta orduan nire lotura batez ere familiangatik izan da. Hasiera batean ziztatu behar nuen nire atzamarrak eta hola, hortatik azukrea ateratzeko, eta horrela begiratzen nuen azukrea, baina gaur egun adibidez zentzore bat eramaten dut besoan, eta horrela 15 egun pasatzen direnean aldatu behar dut, eta horrela ez dut momentu oro ziztadak eman behar. Botika bat sortuta baldin badago, probatu egiten da pertsonekin, baina aurretikan botika hori sortu behar da, eta sortzeko ikerketak egin behar dira. Eta horretarako dirua kasu gehienetan ez da ematen. Orduan fundazio honek egiten duna da, saiatu dirua lortzen, halako ikerketak ere bai egiteko. Eboluzio asko egon da, hobekuntza asko egon dira, baina azken finean fundazioarekin sendakuntza bilatzen da. Eta horretarako dirua behar da.